asko etortzeatikan. Urtero egiten deun bertxoi bilaldi jau zahaztiak loretan daudenia oso bilen egiten dan urte guztiko zahardua eta zaharren kulturan inguruko ekitaldi bada. Urte guztin zehar daude ikastaroak, goztaketak. Gaur justu tokatuko zaigu, nik uste inoiz horrek ez daiguna, guztu loretan, zaharronduak. Eta, bueno, normalian ginean herriberan iztegea, baina gaur jungugea txokoalda egiten zuen. Egun ondan oita ongi etorri, giroa dugu aparta. Pasira txiki bat egiteko etxe zuloa lagata. Izango dugu nahikoa kontu, nahiko historiota tata. Burua ere argi-argien goizean egoten data. Hauetan bersotan hasi, ez dugu ez oiko plana. Daukaguntxoa emango dugu, kaixo publiko lastana. Eskola aurrean elkartu gera, gaur ikasiko da dana. Irakaskuntza arautuetan, maiz ikasten ez derana. Ikastetxean parean justu, baina plaza bete-bete. Igande goizez jakintzarako preparatu zaitezkete. Aiako barik guztiz segitzen, kostatu oida desente. Biankakarin beharko dira eta belarriak tente. Zuzen ere horixe baita bileraren helburua. Ordu hauetan sortuagatik berezata apurua. Zer ikasia izango dala, tegu gauza segurua. Biak lantzeko aukera dugu, korputza eta burua. Ezkorri eta hori jon itxaso batzen da. Mapa batian ikusiko garen duke, zuzen dator, egotik iparraldea, eta zuzen segiezkeo Donostin Ondarretan ateako ditzen. Suposatzea, garain batian, ez dakit noiz, han ateako zara. Baina, zehose gertatu zen, mugimentuk, lurranak eta bar, eta gero desbideratu egin da, eta esatik zerbia lur honera. Sistema, hobetzeko sistemak eraiki izan du dira, historikoki. Hain dela 70 urte, erditia baino gero sahazten. Eta gero zeuden, ontziolak, ez dira pasako, baina beste aldetik jetxi baginean, hortxe pare-parian, ontziola bat zion, herribera bukaeran beste bat, eta hori dana, zan, 16-17 garren mendeko bizi modua esango. Pentsatu behar deuna da,
histori guztin, sagardua izan dela gure edari bakarra. Inorketzun urikeaten, hor bezala, inorkeztu mendiko urikeaten. Gure atxarra da, gaixotasuna transmititzeitu, eta gaur egun hor nun bat. Baina garai batian, bestia, edo tifusa, edo... Orduan inorketzun urikeaten. Mundu guztiak sagardua dut. Sagardua edo pitarra. Arronduak ikutu, ezintzan adar bat ere moztu, denentzako onak zialako, dana bihartzen. Txakolin pixka bat egitezan, baina oso gutxi. Bizkaian hemen baino. Eta gero, Araban baita ere, begiratu eta ikusiko den mendik, adibidez hau da Irisaki mendika. Hondatza, guk hondatza esateko kontorra hondatza delako, baina mendika da Irisaki. Hau da arbolak izango zian, baina altura erditikan behera eta elur guztik sagaztizte. Adibidez oain Lorealdin ikusgarri izan. Sagarronduak garrantzi izugarri jazetan, 1000 sagar variedade dazkaula Euskal Herrin. Terrazatik terrazara mugituak gara txita, baina tartean aldapak sortzen du kinka. Bersolariek orain daukagu, oikoa ez degun pinta. Oinak egoki josi aleizke, hankak horrela eukita. Iruditu ote zaizu bat, ezinezko metafora. Postura oker honetan daramakigun denbora. Buruarentzat igual da ona, hor zehoz egongo da. Bersoa ere olaiten baita, betik hasita gora. Alaxe da bai sistema, betiko bezin maitea. Bukaerak ekartzen du, bersoaldi potentea. Ara Jakoban lehen azalpena, zein zehatza zein betea. Gure helburu bakarra dugu, enbazuik ez egitea. Ze Jakobak zer esana, tamamitsua beti du. Entzuten dut ta pentsatu, ia ezer ez dakigu. Paisaia baten ikusten ditu, geruzak 2 eta 3. Erregearen zerbitzaritzak horrek bai min eman digu.